asko aldatu da, eta oso denbora gutxian, emakume gazte asko, emakume osatutako taldeak ari gara ikusten. Sustapen musikala hobetzeko zer behar da? Hezkuntza. Talde berriek, elukete alakorik egingo aurreko artistek ez balute lagundu horretan. Hori da. Gustatuko litaiake, baina adin batetik aurrerako artistak ikustea gauzak egiten, ez dakit. Zein da azken urtetan gehien harritu zaituen fenomeno? Reggaetoia Euskal Herrian. Ikosiz, nasker, eta olako taldiak ikustia emakumez josita, eta hantxe euren espazio horiek hartzen, igual maskulinizatuagoak izan dienak, eta hori oso guai dauze gai. Gaztea da gays and girls. Hola da. Orduan, bueno. Ongi etorri leku baten bila podcastera, ongi etorri lehen atal honetara. Iraia Kamra naiz eta benetan sekuloako gogoan ebukala bide berri hau hasteko, podcastaren bide berri honekin hasteko. Beharrezkoa iruditzen zaitere aurkeztea podcasta hau, aurkeztea leku baten bila, eta izenak dion bezala leku baten bila gabiltza, zehazki Euskal Herriko emakumek behar duten leku baten bila. Eta espero dut zu ere astero gurekin izatea, hementxe egotea, eta astero elkar ikustea. Gaurkoan Euskal Herriko emakumeek jasaten dituzten erronka nagusiez hitz egingo dugu. Gaur egun musikaren industrian erronka ugari daudelako, batez ere emakumeen ordezkaritza eskasa hitz egingo dugu, estereotipoez hitz egingo dugu. Eta hori da gaur aurre iritziak aztertuko ditugun nolabait. Eta batez ere Euskal Herriko emakumeek musikaren industrian beraien lekua topatzeko egiten ari diren lanaz hitz egingo dugu. Eta horretarako lehen atalean gurekin izango dugu Ainhoa Vitoria, sekulako poza ematen didala bera gaur nirekin izatea. Bera Gaztea irratiko esataria da, joko honan egiten duen lanagatik ere ezaguna da. Eta bera batez ere, genero estereotipoak aztertzen eta emakumei beren ahotsa eta beren lekua ematen sekulako lana egin du, ongitorri egin nuen. Iraia, eskerrik asko. Zer modu zaude? Plazerra, oso ondo gustora, gogotxu, zurekin hemen tertulian egoteko goguaz. Pozten naiz. Esaltzen dugu elkar, eta... Errazagoa da, ezta? Esango nauke baiet. Gaurkoan espazio berezi batean gaude, naiz erratiko estudietan gaude, hemen niretzako funtsezkoa zelako Euskal Herriko emakumeentzat toki seguru bat izatea, presiori gabeko toki bat izatea, eta toki bat non beraiek libreki eta lasai hitz egin dezaketen, niretzat hori oso garrantzitsua delako. Eta aipatu dugu, podcast honen izena leku baten bila dela, eta beti galdera berdinarekin hasiko naiz, zoi ere galdetu nahi dizu dalako, zuretzat zer esan nahi du emakume musikariek leku propio bat izatea? Igual oin arte euki ez dutena, horren bila jutea, ez? Eta leku eroso bat, segurtasuna emango dien leku bat opatzea, eta nik uste dut hau dala, ez? Toki aproposa, hitz egiteko denbora hartuta, lasai hartuta, badau, ez? Onlako... askartasun hori, igual ez daukatzula astirik, ez da pentsatzeko, eta gainera gustatzen jat, emakume musikarien artean bintzat eurek askotan esaten da biela, guk hitz egiten dugu gure artean, eta guk gure espazioak baditugu, gutaz hitz egiteko, eta gure kontu ez hitz egiteko, baina igual hori ere, edabideetan aztertzea, ikustea, interesgarriak direla, ez? Hemen dauzen emakumeak eta euren buru haustiak, eta nik uste dut interesgarriak diela kontatzen dituzten testigantza guztiak, eta gizartearen isla ere izan leikela eurei gertatzen zaien orduan. Espazio seguruak sortzea, ez? Hori da, nire ustez, leku baten bila joataren kontu hori, ez? Esango zenuke benetan existitzen dela gaur egun leku bat emakume musikarientzako, edo oraindik sortzen edo bidea bilatzen ari dan zerbait dela? Asko aldatu dela, esango nuke. Asko aldatu da, eta oso denbora gutxian. Nik uste dut joko honakin hasi ginenean panorama diferentia zen, pasari urte batzuk, eta aldaketa batzuk ikusi ditut emakume gazte asko,
talde, emakumez osatutako taldeak ari gara ikusten, ez popean bakarrik, orduan, ikusten da aldaketa hori, ez dakit nahikoa dan, esango nuke ez beti daz gauzak aldatzeko, lehen lerroan ikusten ditugu emakumeak abeslari bezala, frontwoman bezala, baina atzeko partean, tekniko lanetan emakume gutxi hau daz, baterian, edo bajista bezala, izen konkretuak badie, baina, falta da ez, ondion be, balantza ez dau parekatuta. Ez, orduan, ondion badau, lan eiteko behar hori eta kontzientzia hartzeko behar hori, eta emakumiok bebai, ez, konstiente izatea hor egon geikela, ez? Askotan gertatzen da, nik uste dut hor badauela, bebai, freno bat, ez? Emakumiok gure burua frenatzen dugula, pentsatzen, ez dugu ingo, ez? Zertako ingo dugu. Eta ikusten dutena da, eta esperantza da, artista gazte asko dauzela, gogotsu iteko eta jo. Baina, borrokatzeko. Bai, borrokatzeko, baina gustatuko litzaiake, adin batetik aurrerako artistak ikustea, ez? Edo, beste gauzak egiten, ez dakit, ekoizpenetan, ez dakit, beste alor batzutan, ez? Osa ez bakarrik gazteak, baina, saiatuko gara, eta bentsat guk bultadatxuak emango ditugu, ez? Aipatu dugu aurre iritziez eta estereotipo ez hitz egingo dugula, uste dudalako badela pil-pilean dagoen gai batez bakarrik Euskal Herria mundu mailan ere, eta askotan aipatu izan da, eta uste dut ikusi ere egin dugula, emakumeek euren talentu askotan bi aldiz erakutsi behar dutela, ez? Ez, bai eszenatoki gainean, bai beraien lana argitaratzen dutenean, bai beraien burua aurkezten dutenean publikoaren aurrean. Ez dakit zure esperientzian Euskal Herri mailan eta ezagutzen dituzun artistengan hori nabaritzen duzun? Bai, esango neuke Euskal Herrian ezagutzen ditugun abeslari guztiak oso abeslari onak diela. Kriston talentua daukie. Eta gizonezkoetan, badauz noski, abeslari oso onak, baina exigentzia hori ez da hainbestekoa, ez? Ez dakit norbera jarritakoa dan, edo, bestiok ere, onartzen dugun igual, gizonezko baten, ez dakit nola esan, normaltasun hori, ez? Kantatzeko era normala izatea, beste jarrera batzuk izango dituzte, eta holtza gainean onak izango dira, baina igual ez dala inbeste exigitzen, ez? Oso ondo kantatzea, oso ondo kantatzen badaue, askozo, ez? Baina nesketan bai ikusten dutela erdi normaltxu edo gaizki kantatzen dagoen emakumerik ez dut ezagutzen Euskal Herrian. Eta gero badau exigentzia hori industriak bera jarrita, eta gainera ikusten nabiena da gizonezkoei ere eragiten diela orain, ze igual oin arte zain beste, baina oin ikusten ditugu gizonak bebai, ez da bakarrik abestion bat itia, da parafernalia guztia ondo eukitzea, ez da? Eta parafernalia horrek ere laguntzen dau, eta ikusten dutena da, badauela behar bat, ondo dantzatzeko, eszenografia perfektu izateko, sareetan ere, kriston lana eta talentu aukitzea, ez? Komunikazioan, eta hori bai exigitzen zaiela, orduan, asko agobiatzen nagoen zerbait da, eurekin pentsatuta, ez dut, nahikoa dozu, ez, abesti honak eitzen eta ondo kantatzen, baina ez, industriak ja beste maila bat eskatzen dau, beste exigentzia bat, eta nesketan iruditzen jat badauela exigentzia bat. Bai. Identifikatu dituzu mekanismoak edo batez ere jendeak emakumei gehiago eskatze hori edo, mesfidantza hori ez, batzuetan bai ematen du emakumea izategatik ez dela nahikoa. Ezken ikuste dut hor badauela kritika inkonstiente bat publikoak iten dauena. Ez dakit esplikatzen, baina zorrotzago, begirada zorrotzagoa da. Ez dakit, eta artistak danak kritikatzen die, ez?
Gaur egun bai. Eta gainera, ostras, hortan beba gara, Bai. Gustatzen jaku egurra matea. Baina hor badau, holtza gaineran, ja, holtzaratutakoan, artista bat, oso diferente. Nik uste dut badauela, nesken kasuan, bueno, zaurgarriago, ez? Agertzen die. Epaituago, ez dakit, eta ez dakit modu konstiente batean dan, baina nik uste dut barrenatutako zerbait dela. A ber, gizartea matxista da, orduan, gure begirada matxista da, eta hori aldatu barik, kritikak ere, hortik datoz, ez? Bueno, aspaldiko kontuak dira igual, baina edabideetan ikusi ditugu, oso begirada matxistak emakumeen kontra, ez? Baina paternalismotik, infantilizaziotik, ze asko da hortik, eta hori aldatu behar da. Orduan, ja ez dakiz egaldutu ez, baina... Ea mekanismorik identifikatu duzun edo jendearen jarrera bat? Hori, bai, nik uste dut, seguruna hori, inkonstiente egiten dan zerbait da, baina begirada matxista baldin badaukegu, begirada guk nola epaituko dugun pertsona, hortik ez, gungo da. Zuri kazetari moduan eta podcast baten joko onaren gidari moduan, industria honetan emakume izateak esango zenuke oztoporen bat jarri dizula? Niri? Bai. Esango nuke baiet. Eta ointxe konturatzen naz, naz hasiko hemen, ez errazaten. Ez dauket gogorik ez da, baina bai, adibidez, entzun izan dut gizon baten ahotsa kazetari bezala. Sinesgarriagoa da emakume batena baino. Hori entzun dut, orduan, noski, bai. Nire ahotsa, gainera, ez da bakarrik emakumean ahotsa. Da, ze ahots dozun, ez? Eta nire ahotsa, igual izaleike urtetan, neska gazte goxotasunetik, ez? Eta, orduan, denborak, denbora behar izan dut, apur bat igual serioago hartzeko, eta nik uste dut joko honan kasua ez zala existituko, estirando el txikle espalitz existituko. Hola da. Eta hori izan zen, ez industriak edo edabidek erabakita podcasten kasuan eta estirando el txiklen kasuan kasualidade bat izan zen. Etxetik hasi zien bilagun kapitulu batzuk grabatzen eta sekulako buma izan zen. Eta orduan hasi zien sortzen guriak bezalako podcastak, ez? Baina hori izan zen, batean etxeak erabaki zagoelako edo edabideek erabaki zutelako, ostras, itxoin, igual neskek badute zerbait kontatzeko, ez? Nik uste baietz, eta ni hasi nintzen aurkezten, hori, nitxo horretan, ez? Neskentzako eta nesken kontuei buruz. Hori saiatu gara aldatzen eta guk gure borroka bada hau ez da neskentzako. Hau da, baina, hori da, guk hau gainera gizonek ikustea ere nahi dugu. Baina gero errealitatean ez da hola. Orduan, uste dut baietz, bai. Hitz egin duzuz seriotasunaz, zein punturaino uste duzu baldintzatu diezaiokela emakume bati industria honek seriogo hartze horretan? Uste duzu egin behar duten lana handiagoa dela? Oin aldatu egin da kontua. Ze oin ja uste dut badauela, ostras, neskak bai, ez? Eta kupoana eta hori be badau, ez? Asko egiten da kupoa. Bai. Neska bat, ez? Neska bat behar dugu, eta badau diskriminazio positibo hori. Zatozula, bale. Hortarako nau, baina ondo, aprobetxatuko dut nire lana, ez? Zure nahi hori, nik nire lana erakusteko, ez? Baina aldatu inda, uste dut aldatu indala, eta, goikoek ikusi daue, bai. Oin, lan gehiago, uste dut urtetan baietz, bai. Eta uste dut aurreko erantzunan antzeko zerbait dela,
hori, igual gure kasuan, gizon baten ahotsak, gehiago balio dauela, igual gehiago jakina dauelako musikari buruz, beste seriotasun batekin hitz egingo dotzulako, ahots sendo horrekin, orduan nik esatutena da egia, eta igual nire kasuan behintzat, ni bai izan azela, gustatze jatau, baina, beti zalantza, ez? Ez dakit ez duzula sinisten bez zure kriterioan, zure iritzian, ez? Hori niretako izan da, kriston lana, bai, ez esatea, hau da nire iritzia, eta batzuk, konpartituko daue, beste batzuk ez, baina nire iritzia bez zilegi da, eta esan eingo dut, ez? Bai. Urte asko daramatzazu irratian lanean, zein aldaketa ikusi dituzu, batez ere industria honetan, eta zein esango zenuke nabarmenki mantentzen dela oraindik? Ez dakit. Aldaketa handia sumatzen dut, kristona, lehen ni hasi nintzen oin 15 urte, eta emakumea bezari oso gutxi eusen, oso gutxi. Uste dut generoan aldaketa, ez? Musika generoak aldatzen ari die, eta rock and rollan gizon asko egon die, eta oin igual gutxiago entzuten dela rock and rolla, eta beste popak hartu dau igual bere tokia, uste dut nazioartean beti egon da, popizarrak egon die, baina igual hemen falta ziren Euskal Herrian popizarrak, ez? Eta popizarrak baditugu hain, eta emakume musikariak noski. Eta hori, eta gizonak popizarrak dienak, hori gustatzen jat. Bai, hori ondo dut. Baina hori ikusi dutela, aldatu dela, baina gero gustatzen jat baita, beste, ez dakit igual, Mikosis, Nasker, eta olako taldiak ikustia emakumez josita, eta hantxe euren espazioiek hartzen, igual maskulinizatuagoak izan dienak, eta hori oso guai dauz, igual akorratzen az belakokin, ez? Belakoia orduen iazen nintzenean, orduen txeurako, orduen hasita. Eta belako zen, salbu espena, oso talde kuirra irubitzen jat, ez? Eta baina oso, ez dakit salbu espena zen, baina oso erreferente bilakatu die, beste talde gazte hauentzat, orduan, oso importantia da hori. Nik hori izango nauke, eta gero, ez da aldatu lehen lerroan gizonak jarraitzen da biela, hori ez da aldatu. Ez da aldatu publiko gizonezkoek ondion eusten dutziela gizonezkoak entzutearen kontu hau ez da aldatu. Ze hori askotan komentau bizan dut, nik uste zurekin aipatu zen dutela. Universala dana maskulinoa da, hau da, gizonek egindako musika universala da, hau da, mundu guztiantzako da, ez? Emakumeek egindako musika emakumentza da. Aldatzen ari dan zerbait da, baina ondion uste dut. Lan asko dago egiteko. Bai, ondion bai, dudabarik. Hori ez da aldatu. Estereotipo ez gain ere hitz egin dugu irudiaren presioaz, emakume musikari askok bai maila internazionalean eta bai hemen Euskal Herrian kontatu izan dute, jantzi, jarrera, estilo zehatz bat eskatzen zaiela, ez? Disketxeak edo bereien enpresak gauza zehatz bat eskatzen diela talentuaren gainetik. Hau da, ez da bakarrik orain talentua eskatzen, atzeko guztia ere eskatzen da, ez? Nola jantzen zaren, zein jarrera daukazun medioen aurrean, sare sozialetan orain geroz eta gehiago, zein estilo daukazun. Nabaritzen duzu adibidez Euskal emakume musikariek hau gaur egun Euskal Herrian pairatzen dutela? Ez modu aktiboan, uste dut dela zeharkako zerbait, eta igual eurek ez? Holtza gainean nola jantzi, zer erakutsi, uste dut modu inkonstientean ingo dutela, ez? Ariketa hori, eta ostra, zelan jantziko naz, baina gero, nik disfrutatzen dut, ez dakit, zune, holtza gainean, bere shortekin, eta nahi dauen bezala jantzita, trikitixe hartuta, eta ez dakit, hori asko gustatzen.
Eta, ez dakit esaten. Uste dut, nazioartean, ez, lehen, eske 80ko hamarka da, Britney eta garaiura, gogorra zan, eta hori ari gara apur bat aitortzen, ez? Haien lanak eta hola, eta orduan zatu zu, igual Euskal Herrian hori, aitortza hori nazioarteko artistei horrek eragiten dauela, ez? Euskal Herrian igual beste modu batera hartzen. Baina modu inkonstientian ikuste danek pentsatuko da biela. Ez dut ikusten gizonek, gizon asko ez daukiela euren jantziekin pero, ez? Ez dakit, okurritzen jende asko eta ikusten ditut, bakero batzukin kamiseta bateaz, eta ez dakit, igual nahikoa da, izan daiteke. Bai, baina igual, ez dakit, irudiari garrantzi hori ematearena badan eskon zerbait, ez? Eta ondo jantzita behar dugu, eta ondo dantzatu, eta ez da bakarrik hori, ez? Gauza gehiago hartzen dira. Bai, baina liberian bada plazerra ematen duztan zerbait ikustea, euren irudia aldunduta. Nik izaro ikusten hauenean beken, denbora guztian pentsatzen hauen, ojala 13 urteko neska bat izetia ontxe bertan, izaro ikusten ari dan neskatila bat izatia, eta bera izan otzan gainera. Bai, gukolakorik ezin nuen euki, eta euki genitzunak izan ziren, nire kasuan Britney Spears. Eta Britney Spears orduen zan, nola esplikatu, emakume hori hau, kantatzen dauela beste barik, eta, guapa dalako. Bai, eta lotxatuta, nik enagoen entzuten Spice Girlsen bumba izan zen hola pixkat salbuespena, neska guztiak zoratu ginela, Gays and Girls esango nauke. Hori da. Baina Britneykin bai gertazuan, niri lotza ematen zuztan, ez? Eta beti izate dut, beti guala kontetan dut, baina eta oin izate dut, ostras, tio, Britney izan da hain importantia niretzat, eta enauen disfrutatu behar da edo azaleratu ere. Azaleratu edo enotzan aitortzen, enauen arro esaten, eta hori, izaro bezalako pertsona bat ikustia holtzan dantza egiten, edo Olaia bezalako pertsona bat, bai, Olaiak bere estetika zaintzen dau, eta niri asko gustatzen bat. Baina gero ez dakit, beti zatu delako, baina nasker, ez dakit, jaskera generazio berriei interesatzen zaie, eta oso importantia da, bai. Eta estetika landu bat izatea. Bai, baina izatea estetika artistikoa. Osea, ez izatea guapa egon behar dut, edo izkutatu ingonaz, eta ez dut erakutsiko, ze bestela, parean dauketen gizonak begiratuko duz gertatzen dela, eta komentatzen da. Eta eurei komentatzen zaie, guri musikariek hori kontatuta, Orduan, gero bakesteitzen eta entzuten dienak, guk ez ditugu entzuten, baina eta bai. Orduan, ez dakit, apustu artistiko hori asko txalotzen dut, eta ez dakit, begirada lizun hori desagertzen da, ez dut uste, hain askar desagertuko danik, baina. Ez da izango da. Ez dakit ados egongo zaren ala ez, baina nire iruditzen zait askotan lehen aipatzen genuen, emakumei bi aldiz epaitzen zaiera. Alde batetik egiten beraien musikagatik, hau da, kaleratzen duten horregatik, eta bestetik fisikoki, zer nolako itxura daukaten, zein jaizkera daukaten, uste duzu jendea kontziente dela, ontaz? Ez dakit kontziente izango dien. Ikuste, batzuk igual ez dira kontziente izango. Baina danak, esango neuke. Publiko bezala asko epaitzen dugu. Asko epaitzen dugu, eta nesken kasuan nik uste dut epaituago sentituko diela. Kontziente dan publikoa, igual ez, hori da pena, ez? Bai. Gizarte honetan,
gizarte matxista dela, ez da onartzen, ontsen dela gutxi, ez da, urten da inkesta baten emaitza eta gizonek uste daue feminismoa arago joan dela, ja gehiegi pasata dauela, eta ja biktimak eurak diela. Wow. Eta ez dakit, naz atrebitzen esatera uste, eta 47, igual, irutzajat gehiegi. Igual horregatik naz atrebitzen zenbaki hori, igual ez da, Baina, ostras, hori pentsatzea irutzajat, hortan kontzientzia falta totala dau. Hortan bai irutzajatela epaia, zuk norbait ikuste dozunean holtza gainean, edo bere musika entzute dozunean, epaitzen dozula nahi gabe. Alare esaten gabiltza, estena aldatu dela, esango nuke asko egin dutela emakume musikari belaunaldi berriek ere. Bai. Geroz eta indarra handiagoarekin datozela, ahotsa altxatzeko indarra handia daukatela. Bai. Gazteak izan ez behar badare borrokatzeko nahi edo indar gehiago dagoela. Eta adibide moduan lehen ere aipatzen nintzunez, Alex Sarduik orain dela urte batzuk uste dut izan zela eman zituen adirazpenak Instagramen aipatu zuen emakumeek bere ustez ez dutela diskriminaziorik jasaten. Hor, Euskal Herriko emakumeak altxa ziren, sortu zen kontu bat Instagramen lauzpagosti zenekoa, baina esango nuke gaiak iraupen oso luzea ere ez zuela eduki. Izan zen momentuko buma, barkamenaren ondoren beste boom bat egon zen jende horren kontra joanez, baina nik uste dut gaur egun jende asko ez dela ezagogoratzen gertatu zenaz. Ez dut uste? Nik uste, baiet, eraginkorra izan zen, nik uste, Eraginkorra izan, bai hori bai. Barkamena eskatzea, ostras, iruditzen jat, eta behitu hortaz ez, kontzientzia falta. Bai. Lesek ez zagoen kontzientziarik, ez zagoen euki. Eta iruditzen jat, gainera ze askar mobilizatu ziren danak, eta, zer da hau, ez? Eta, uste dut, herri txikia da. Bai. Oso txikia da, orduan, gauz asko gongo di hortxe, igual ez diena kontatzen, eta auskalo, nik ez dakit. Baina uste dut indarra erakutsi zutela. Bai. Eta hori oso interesgarria da, ze horrek laguntzen dau baita, igual iritzia ematerakoan, igual bi aldiz pentsatu behar dozu, ez? Kontuz, eta zer, kontuz ez datuzun, igual informatu zaitez, galdetu zure lankidei, zure, ez? Kasu honetan emakume musikariekin hitz egin, edo ez bakarrik musikariekin, arlo guztietan, ez? Zelan sentitzen zarete, zer egin guk, hori, ez dakit gertatzen den, baina hori izango litzak interesgarriena, ez? Bai. Kontzientzia hartu eta igual pauso bat atzera ematea, galdetzia, nola sentitzen zarie, hori, ez? Orduan, nik uste dut eraginkorra izan zala. Orduan, badau, oso modu elegantea iruditzen jatu bai, Da, ja salaketak gertatzen badie, ja ez komentarioak, arazo, ja, larri hauak, badauz, ez, Instagramen kontu batzuk, eta hor atera die, gero, ia da hortxe geratzen diela. Galdu egiten direla. Ez dakit, hori zaila iruditzen jat. Baina, hor ikustea eurak danak bateratuta. Niretzat uste dut horrek asko egin zuela Euskal Herrian, eta badela geratu den zerbait. Bai, dudabarik, eta holako beste bat gertatuko balitz, hor daude, ja. Prest dauz, ezateko ez. Nahikoa da, gauza batzuk igual onartzen ditugu. Baina horrelako gauza. Baina, ja, ez? Eta, niri iruditu jaten oso eraginkorra, eta gero ez dakize puntura arte, jarraitzearenak, ez dakit. Eta gero gure nagoen esan baita belaunaldi berrien kontua eta aipatzen zinun. Ikusten dela ez, dutela indar hori aldaketak iteko, baina talde berriek elukete alakorik egingo aurreko artistek ez balute lagun horretan. Hori da, eta espazien animatuko holtza, ez dakit. Eskakordatzen az, Joko Nanzunek nola gora aipatzen zauen Ines Osinaga, beretako erreferente izan zalako, eta Inesek berak askotan esan dago ez, bere espazioetan eta espazio musikaletan eta kontzertuetan nola
partekatu behar izan dauen gizonekin, eta momentu batzutan ez ziela espazio seguruak, ez? Bera etzala eroso sentitzen, eta orduan, Inesek pauso hori eman izanagatik beste batzuk ere animatu die, ez? Orduan, hori interesgarri iruditzen jat, eta eurak danak bateratuta, hau da neskak. Neskak eta ez neskak bakarrik. Ze neskak asterisko horekin, ez? Bai. Uste dut, aipatzen dugu ez, emakumei tokia ematearena eta holan, eta guko joko honan asko komentatzen dugu. Emakumeak bakarrik, hor badauz ez, pertsona disidente, asko estena aldatzen ari dienak, eta aiei ahotsa ematearena oso interesgarri iruditzen jaku, eta gu ere gabizea aldaketa hori egin nahian, ez? Ez da bakarrik emakume, eta, Uste duzu sektorea hitz egin dugu, uste duzu sektorearen barruko egiturak aldatu beharko liratekeela bidea hobera joan dadin? Uste duzu arazoa sektore barrutik datorela, sektorearen egituratik? Arazoa dator gizartea dalako, bezalako. Hortik hasita? Claro, orduan, gizartea da, industria bebera hola izango da. Askotan ikusten duguna da musikari gertatzen zaiena, gertatzen jakiela aktorei, gertatzen zaie idazlei, gertatzen zaie bertsolariei, hori da. Eta, fabrikatan zer gertatzen den, horbe meloi erraldoi bat zabalduko ginuke. Gustauko jaten, hortaz ez da inbeste hitz egiten, baina iruditzen jatela oso importantea hortaz hitz egitea. Baina, gu kulturan zentratzen gara, eta ikusten dutena da, arlo guztietan gertatzen den zerbait dela orduan, eta gauza bera, ez? Ezin da izan, industria bera da olakoa, ez, industria da ola, gizartea horrelakoa dalako, eta industrian nortzuk die boterea dutenak, badakigu. Hori aldatu barik, eta esatotzut botere hortan gizonak, baina begirada matxista esango nuke, Zen begirada matxista nesketan bebai nabaritzen da. Orduan, begirada hori espada desagertzen, alaxo jarretuko. Begirada horretan gainera, lehen komentatzen genuen, asko laguntzen dutela komunikabideek. Bai. Ez dakit nola ikusten duzun gaur egungo komunikabideen tratamendua, zu kazetari izanik eta hori lehen eskutik bizirik, ez dakit komunikabideen tratamenduaren egoera nola ikusten duzun. Gaztea da gays and girls. Hola da. Orduan, egia da, ez dutela uste dut, ez talak izartearen isla. Baina, gu oso popizar zalea gara, badakizu. Orduan, edabideen kasuan, baina gero badau, ez, emakumeentzako tarrieta, ez dakiz zer, eta nik uste dut faltauko da, Euskal Herrian igual, ez dakit esaten, Euskal Herrian holan edabideai begira, ez dakit, tratamendua, nik uste dut Adiez, tratamenduan okurritzen zailen komentatu duguna, niri harrigarria iruditu zitzaidan Bilboko aste nagusiko egoera gertatu zenean, Olat Salvador Maren kainakaien afera hori gertatu zenean, komunikabideek nola eraman zuten hori paperera, ez? Komunikabide ezberdinek, ezberdinen modua, niri harritu zidan, esan gara daukat. Hau da, ez zuten komunikabide guztiek berdin tratatu, eta batzuk argi kontra eta alde egin zuten. Orduan, alde horretatik uste dut komunikabideen tratamendua oso garrantzitsua dela, azkenean entzulea, edo, kasu honetan irakurtzen duen pertsona hori, posizionatzen lagun dezakezulako, ez? Ez dakit. Eta gero, uste dut, erabaki politikoa ere badagoela, ez? Hori beti sartzen da. Eta gero infantilizazio hori, ez? Hori badau. Orduan batzuk tratatuko daue,
hiru neska gazte, ez, kexatzen. Bai. Baina, bueno, ez dakit, hain polarizatuta dau, dana, erabideak, bai, dana dau polarizatuta orduan, edo alde zauz, edo kontra zauz, eta tratamendua da, ez dakit, akordatzen az, eurek esaten zabiela, olatzek, Marenek eta Iratzek, inor ez da jarrikurekin harremanetan. Inork ez da galdetu. Zer gertatu da? Oso arraroa da, eta Marenekin hitz egin ginun, ez dakit denpora batera, irailean, torri zan, irailean. Hori gertatu zen abuztuan. Bai. Nik ondion ez dut hitz egin udaletxeakin, inor ez da gurekin harremanetan. Ordan badau serio ez hartzean kontua. Ez dakidan neska dalako, gaztiak dielako, edo erabaki politiko bat, eta kitxo, eta, ez dakit. Auskalo, baina, hori gertatu zen. Bai. Eta horra, nik uste dut argi ikusten dela ere, nolakoa den egoera. Bai. Nik podcast hau sortu nuenean, espazio pribatu eta berezi bat sortu nahi nuen, ikusten duelako beharra emakume musikarientzat leku seguru bat izatea, ez? Eta lehen hitz egiten genuen, ez? Espazio beharraz askotan behar bada ez darelako konturatzen emakumeentzat edo orokorrean musikarientzat zer nolako garrantzia duen lantalde txiki eta seguruak izatea beraien inguruan. Ez dakit, zuk uste duzu badagoela oraindik giro maskulinizatu batez ere lantaldeetan, eta askotan uste dut giro maskulinizatu hori ere ikusten dela, naiz eta front rowa edo aurpegia ematen duena emakumea izan, taldea gizonezkoa da, giroa maskulinoa dela. Bai, maskulinoa izango da, eta gero salbuespenak daz, eta emakume ez dakit, emakume abeslari batzuk euren bandatan emakumeak dituzte, eta hor, pixkat, aldatzen ari da, eta ikusten da aldatzen ari dela, baina iruditzen jata adibidez, jaialdietan, hor espazio handiagoak dien tokietan, hor, gizonezko talde asko elkartzen die, eta duela gutxi Zaharakin hitz egiteko aukera izan ginun, eta berak kontatzen zauen, uda hontan jaialdi askotan egon dela, eta jaialdi ia denetan berazala bakarra edo beste pertsona bat, beste emakume bat. Gainerakoak danak gizonak ziela. Eta berak abesti bat dauke, justu hori salatzen dauen abesti bat dauke, eta orduan paradogikoa zen, ze jaialdi horietan kantatzen zauen, gainera oso modu aldarrikatzailean, ez daudela emakumeak jaialdietan orduan. Oso surrealista da, ez? Eta berak gainera esaten zauen, egon zala, kupoan kontuakin eta hola, egon zala saiakera bat, programatzaileen partetik eta hola, baina oin ikusten dauela, egin dugu. Bete dugu. Horte batzuk egon gara hola, eta, orduan, klaro, hor espazio maskulinizatu asko daz, eta beti izan dalako hola, ez? Orduan, urtiak aurrera doiaz, eta jaialdi asko die, aspaldiko jaialdiak, eta dinamika horretan jarraitzen daue, tekniko lanetan, atzeko lan guztia, ez? Ekoizpenean, produkzioan. Eta hori askotan komentatzen daue, egin zen ahaztu gatuen jaialdiaren izena, baina emakumeak, bakarrik langile guztiak emakumeak ziren, eta taldiak juten zirenara, danak emakumeak baita, edo abeslaria emakumea, edo gizon batzuk ere baduzen, baina jaialdia antolatzen denak emakumeak. Eta danak ikaratuta baino, harrituta ez, baina beste hau tekniko, danak neskak. Eta zatozu, gizonak die orduan, normalena da, gizonak gotia orduan zu ohituta zauz, ez, hortara. Orduan, nire ustez oso importantia da, eta sortzen ari die, queer kolektiboaren eskutik eta emakumeen eskutik jaialdi jakinak, eurentzako espazio seguruak izan daitezkenak. Ez da iguala publiko bat, ez da iguala ze energia sortzen den.
Eta hori zaharak esaten zuzkun baita. Ez da iguala jaialdi baten, emakume gehiago dauzen, jaialdi baten publikoa bai emakume desent ikusten dituzu, ez da iguala energia. Eta orduan, importantea da, ez? Halako jaialdiak sortzia. Eta gero programatzaileek eta jaialdiek ardura hori hartzia. Hori oso importantea da. Baina ez, ekarriko dugu neska bat eta kitxo. Eta horrekin kupa bete dugu, ez? Ez, hori da. Ez da zue betetzen. Ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Sakondu dugu gaietan, eta sakondu ondoren lehen aipatu dizut joku moduko bat sartu dugu. Joku moduko bat sartu dugu, galdera azkarren erronda. Eskatzen dudan bakarra izango da, izango dira 12 galdera. Eta hitz bakarren, bintzat, 2 hitzetan. 2 hitz, bale. Zitziko izkizut. Bale, ez da bakarra, nazona sintetizatzen. Azkar eta, laburki erantzuteko. Azkar, bale. Bai, alden azkar, ez dizut presioa sartuko ere. Prest. Bai, ez, baina bai. Zer da musika industriak gaur egun transmititzen duena? Botere gozea. Zein da emakumeek sektorean bizi duten erronka nagusia? Erronka ikusgarritasuna. Euskal Irrati musikalaren gaur egungo egoera nolakoa da? Aldatzen. Bueno, izan bai. Ez dakit nola esan. Gurozu azalpen bat? Nahi baduzu bai. Bale, aldatzen, aldaketa. Ustot, bai musikalki beste erronka batzuk, egokitzen ari garela, hitz egiten ditaz, nitaz, gazteataz, ez hau dutena dalako, baina aldaketa bat somatzen da artisteekin dugun harremana ere hobetzen ari dela, eta irudian kontuakin, gauzak aldatzen ari dela, orduan, irratia bera bakarrik, bera ematen duz, baina, aldatzen ari dela. Aldaketa, bai. Emakumeek duten ikusgarritasunean, zein da oztopo nagusiena? Matxismoa. Musika programatzailearen erronka handiena? Musika programatzailearen erronka handiena. Denontzat aproposa izatea egiten duguna, oso zaila. Industrian aldatu beharreko lehen gauza? Hombre, a ber, esangotzen matxismoa berriz be. Bai. Behar bada irudi maskulinoa edo... Edo feministagoa bilakatzea. Sustapen musikala hobetzeko zer behar da? Sustapen musikala, hezkuntza. Zein da zure lanaren ardatza? Esango nuke entretenitzea. Zer sentitzen duzu emakumeen ahotsak plataformetan indartzean? Nere lana da baita. Bai. Ez dut hartzen nire lana, zure ardura da, ez. Baina igual kasetari bezala, ez dakit, bultzada bat ematea. Ez dut esango, arro nahu, ez da nire meritua. Ez dakit, uste dut, ez ondo ez, bultzadatxo bat behintzat eman dugula, ez. Zein da sektorean gehien motibatzen zaituen kontzeptua? Esaldi bat. Esaldi bat utziko dizut. Kultura sustatzea. Hori da nire horrek motibatzen da. Kultura gutxi etxita da, herri hontan. Eta zein da azken urtetan gehien harritu zaituen fenomenoa? Reggaetoia Euskal Herrian. Enuki imaginauko. Egia da, begira, hor, enuen ere espero erantzun hori oso nagia da, bai. Piskat, ez? Eta orokorrean, bai, izteko 2026an musikaren eta komunikazioaren arloan zer espero duzu? Espero dut feministagoa izatea. Horrek baldixo dut? Bai, noski behiz. Zuri erantzuna da, niri balio dit. Galdera hauekin bukatuko dugu, Ainhoa. Mila esker benetan. Zuri, gaur Iraia. hemen izatagatik, espazio hau
irekitzagatik, leku baten bilari aukera bat emateagatik Oso ere. goxo eta oso eroso sentidu naz, Pozten naiz. Bai. Eta entzulei ere, espero gustatu izatea. Batez ere, uste dut zure erantzunak ere hausnarketarako pauso bat ematen dutela. Badela, azkenen joko onarekin eta egiten duzun lanarekin zuk ere pauso handi bat ematen duzula eta bide bat irekitzen duzula. Beraz, mila esker gaurkoan gurean egotagatik. Zuri. Eta zuei hurrengo astean ikusiko zaituzet, beraz, hurrengo astera arte.